Komentario motz bat, Ana Gazimartin, fisioterapeuta eta lankide gaztiak, azkenengo egunetan argitaratu daben tendinopatiei buruzko artikulu bikainean. Zera, JOSPT aldizkarixaketara daben monografikoen laburpen ederra indaun eska honek. Izan be, bestiok pixkaka eta aldun neurrixan aldizkari honetan agertzen diran artikuluak banan irunsten eta digeritzen bagagoz be, honek dana irakurri dau eta ez hori bakarrik, sintesis eder bat egin dau bere blogian, Fisio Hokei izeneko blogian. Niretako berrikuntza principala, ariketa isometriko, eszentriko eta konzentrikoan arteko kakanaste hori pixkat argitzian, edo bintzat evidentzian argitzera, pixkat klarua lagatzian hortan dago niretako itzen daben ekarpen principala, eta pixkat tendinopatien barruan daozen azken ikerketen arabera edo daozen azpizailkapenetan argitzen dau, bere hiru fasetan, Cook eta Purdamen eredua, 2009an argitaratutakoa, fase reaktiboa, endekapenan hasieria eta endekapen aurreratua ondo bereiztian kontu hori, ederto artikulu edo ederto azaltzen dau Gazimartinek bere sintesis honetan. Eta eraberian horrei fasetara egokitzutako tratamentuai buruz luzatzen da, eta merezi dau bertan irakorritzako, bertan argitaratutakoa osorik irakortzia, laburpenik eitzen ibili barik, bertan azaltzen ditzu maneja behar dira zen parametro eta variable guztiak, azken finean paziente bakotxan egoerara egokitzutako tratamentua burutzeko. Ez dago danondako balixo daben errezeta magikorik eta. Orduan egisa esan da, niretako oso baliogarria dan sintesis bat izan da, Gazimartinena, eta gaur egunean ja, igarri dut, nire oin amaitzu duten lan jardunaldi honetan, pazientiak nahi eta nahi ez, hone gauza guztio jakinda, diferente tratatzen hasi bihar garalako, onerako izan da ia. Eskerrik asko, Ana.